baina hasi nahi genuke. Eta zer kontatua badaukagu guke. Beti kumplitzen dugu eskatzen badute. Irripar bat jarria zirriparren truke. Gaur zenbat fotografi egin dizkigute. Horixe da joera garai berriena, orain fotografiatu nahi genuke dena. Izaerak enkuadre oso nabarmena, hau mendiluzek jasan egiten du dena. Sinistu egingo du ispiluarena. Sinistu egingo du ispiluarena. Ispiluak utzita, hau da panorama, mobila izateak berekin dauka. Kamarei behintzat eman izan zaie lana. Atera ta atera biok erdi bana. Arritzen alguena da guri eskatu izana. Arritzen alguena da guri eskatu izana. Eskatu digute ahoa betian, gero beste bilagun sartuak tartian. Ilea etzen izango kamaran kaltian, zirujano itxura gendun papatian. Ospitaleko horma berde onartia. Ospitaleko horma berde onartia. Lendabizi indute bioi eskatzea. Gero makurtu eta alboan jartzea. Ta bertsolarientzat nolako trantzea. Soila aurrea eta soilago atzea. Nola nahi zenuten ba serio ateratzea. Nola nahi zenuten. Lauko talde jebi bat, talde bat makarra. Gulauon argazkiak bazuen indarra. Fotografa daukatnik goratu beharra. Gaurko argazki hori etzen bate txarra. Lau flashekin egin den argazki bakarra. Lau flashekin egin den argazki bakarra. Bai, baina argazkia atera ondoren, pentsatu aldezu ze ondorio duen. Nola internetera dena igotzen den. Lehen etxekoak antagu kanpoan geunden.
Ta orain etxean gaude iritsi baino lehen. Ta orain etxean gaude iritsi baino lehen. Hori kaltea bala, mintzatu xuabe. Bersolariok juerga baitegu zutabe. Ze ordutan zatoz gaur emazteek galde, aurrerantzeran zungo diot alde, alde. Joan beharrik ez daukagu etxean bagaude. Joan beharrik ez daukagu etxean bagaude. Behin azaltzen bagera gu pantalla betez, atera bagaituzte euren borondatez. Hori kaltetarako izan leiken nekez, erantzun behar diozu konbidapen batez. Ez nazazu itxaron, konektatu zaitez. Ez nazazu itxaron, konektatu zaitez. Zelau elkartu geran, zaila da esaten. Olako fauna ez da ohikoa izaten. Alare zulontatik baietz ondo irten, Andreak galdetzean alakoren baten, zekatek esiz talden ibilizinaten. Argazki bakoitzean 11 histori, denbora gehitzen dio nahiko kategori. Berdin zait argazki bat, bakar bat edo bi, baina galdera egin beharko bi hori. Noiz arte gorde behar da argazki hori? Noiz arte gorde behar da argazki hori? Jada egina dugu lauon aurkezpena, hautsi dugu 11 burutsu eskema. Horra galdera inoiz egiten ez dena, baina zeinek asmatu sartuaz ez dena. Ia lauotan zeintzen taldeko gaztena. Ia lauotan zeintzen taldeko gaztena. Galdera horrek badu beste alderdia, inor mintzeko ainean dela alegia. Ia zeintzen gaztena erantzun egia, batzun zalantza eta batzun izerdia. Andoni enaiz mindu, baina ia, ia. Andoni enaiz mindu, baina ia, ia. Baina Espainiak ez jar modu etzanian, galdera egin dut era otzan otzanian. Okerro egingo nun txarra izanian, naiz kontakatilua ez izan lanian,
Mendiluze jaio zen Franco hiltzania. Mendiluze jaio zen Franco hiltzania. Ara hemen datuak ze ondo datozen, Andoni nere berri kantatu du ozen. Babai 75-on munduratu nintzen, Franco hilta bostegun pasata hain zuzen. Zer zetorren jakinda agurtuta joan zen. Zer zetorren jakinda agurtuta joan zen. Hora intenten atrampa, trampa degunian. Nola sartu gera hor gaurko egunian. Tani kontakatilu txotxolo planian. Ni munduratu nintzen modu tentenian. Kennedy presidente egin zutenian. Kennedy presidente egin zutenian. Cuatro. 63 eta 4 da ezin argitu, asko zenekitenik etzaitiruditu. Azalduko dizuet ta arren aditu, hau ez dela 14 denek nabaritu, baino nik baino 14 urte gehiago ditu. Baino nik baino 14 urte gehiago ditu. Hemen jendeak nunbait hartua du nota, fetxa zehatzarekin zenbait duda mota. Edo akaso nik neuk alderantziz konta, ni naiz 61-on mundura jaiota, ala ere tres bazen ez dio importa. Ala ere tres bazen ez dio importa. Ba orain bi gehiago jarri dizkizute, nik egindako bere ariketan truke. Alere beste zerbait jakin behartzen nuke, ezkerrean zebiltzan urte bat bi urte, baina eskuin aldean bah pentsatu dute. Baina eskuin aldean bah pentsatu dute. Aitor frantze ontara, nola eldu gera, nola iritsi zaigu urteen aukera. Badaukagu abuelo zebollas tankera, zu laiotza zaitugu niez egutera, beraz itzul gaitezen gaurko egunera. Beraz itzul gaitezen gaurko egunera.
Beraz ezin gintezke, atze aurrera hasi, garai diferenteak zertarako nasi. Zure bertsoak berriz itzuliarazi, naizta argazki eta iruditan bizi. Argazki denak ezin bihurtu notizi. Argazki denak ezin bihurtu notizi. Eta la izan bedi jaunaren graziak, gu definitzen gaitu irudi eskasiak. Gaur egun zein ederrak diren notiziak, baina denetik dira gozota gaziak. Ez baitira ederrak albiste guziak. Ez baitira ederrak albiste guziak. Babai kantatu baina lehenago, ez genuen sinistuko. Albiste batzuk bihurtzen dira, gero irri far justuko. Arrazoi dezu zenbait notizi, ez dira gure gustuko. Ta ondorioak nahi izan arren, guk ez ditugu aztuko. Maiz albiste bat izan liteke, gogorra eta larria. Bersolariak jendearengan pena bat du igarria. Maiz albiste bat izan liteke, latza edo lazgarria. Ta hoietako bat joan den astean, Beasaindik etorria. Beasain izan berri da, berri tristeen jatorri. Eta azkenak bere marka bat eragin dio aitorri. Zer esan edo zer esplikatu, falta sentitzen dun horri. Murumendira bat joan zenta, ez da gehiago etorri. Bersolarien lana askotan, ez da izaten arrunta. Ezin liteke ibili beti, jendeagandik urrunta. Biok ez gauza sentitzen gera, onarpen hori apunta. Zuen minari hitzak ipintzen, oraindik ez dakiguta. Askotan inork espero gabe, ta egin gabe.
gabe eskerik. Gertakizun bat sortzen da eta gelditzen dira tristerik. Beraz ez dago ez dakiguna egiten hemen asterik. Guk ez daukagu gertuko entzat besarkada bat besterik. Ez dakit nungo malkarra edo, ez dakit nungo leizea, ta gero malkoz bete etxeko maindirea misea. Besarkadatik gorako ezer, ez dakarkigu baizea. Besarkada hori izan dadila, beroa eta luzea. Barruak ilun jartzen zaizkigu, eta begi ertzak blaitu. Baina zergatik jendea mindu, ta gertukoak gogaitu. Geuk ere segi beharko dugu, bizitzak segitzen baitu. Oroitzapen bat gorde dezagun, ta jolasean jarraitu. Eta guztiok lagun, gaitzaken lan printzipala. Ta tristezia sentimentu bat, denona unibertsala. Batak besteaz ordezka orain, aitorrek zion bezala. Ta alkatea hemen dagonez, lanak agindu ditzala. Itz bat idatziko du, alduen bezala, ta bietako batek asmatu dezala. Itzak izan behar du errez edo zaila, ta hor neurtuko dugu asmatzaile maila. Neurtu abildade fintasun zentzuna, batek galdera eta batek erantzuna. Errezegia ere etzaigu komeni, tipo azkarrak dira aitortan doni. Batena egia zen, bestena zalantza, baino hartu beharko da jakin zuen antza. Itz bat aukeratzea, abstraktu konkreto, ta erresa balitza geuretzat hobeto. Hori bai jarri behar da, denek dakitena, irakurtzen duenak ulertzen duena. Naiz eta alegindu zalantzarik gabe, zuek pixkat lagundu galduta bagaude. Alkate iztegitik zer modu zaudezu,
Lendabiziko hitza pentsatu aldezu. Naiz iztegian baden alako izpila, bururatu zaiona aginte makila. Klaseko azkarrena ez da inoiz izan. Hortik pentsatu hola noiz arte gabiltzan. Baina alkate jauna azkarra izaki, honek idazten ere ezkerraz badaki. Itz asko buruan ta ezin erabaki, lana tokatzen zaio bietatik bati. Gu azkarrak gerata zu ibili kontuz, etzaizula ipini Trump edo Mickey Mouse. Bata jarrita ere, zuk bestea bota, azken finean alde txikia dagota. Topikotatik iez egizu propio, ez ipini adoriz ez dare Eusebio. Kendu, kendu aukerak, dena utzi aparte, ta honek idazterako hemen bihar arte. Tipo listoa gera aitorta Andoni, baina piromanoa ere ez da komeni. Jarriko digu zerbait teknikoa edo, letretakoa denak asmatzeko gero. Aizaio luzerikan enun egin sarri, denbora pasa edo entretenigarri. Jarrelek. Bai, jarri, ja, bai, jarri. Hala, ingo dikona dek. Ni jende ahiak utzita, nik ez dedik. Ez, ingo dikona da, horritan jarri, hitz batzuk, batek ez du ikusiko eta bestek bersotan adierazi behar dio zer da. Eta asma behin behar da. Asma behin behar da. Asma gizonek. Ui erresa dugu, eh? Ui erresa. Eh? Ui erresa. Ui erresa. Edarta. Behan zazaile. Kontakatillo. Itza zaile. Ah, bale. Bai, itza zaile dek. Ez dugu. Oso zaile. Bai, hau. Hau nik idatzi den. Bai, paso guztitzu etorrik eta zuek. Bueno, zuek idatzi eta pasal. Ez du, bihar goizta alde arte emengo. Baite ibidea ez, eh? Vale, listo. Ba, listo, listo. Alguien bizarte nire zingo dugitze. Oida, hartu hori. Baina beste bat bineko ditu. Sei, sei hola. Hosti, ez dizke bat matzik. Sei, batzen hori hasi izan ditu. Vale, jau, por nuño dut. Vale, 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 Personajea alda edota persona, zerbait da personajez betea dagona. Orduan telebista edota zinema.